Bueno, kaixo, ni Adei naiz, Beurko Institutuko ikaslea, eta gaur hemen gaude sare euskerako kultura digitalaren jardunaldietan. Zer iruditu zaizue? Inoiz egin dut ekintza hauek eta beldurra pasatu dut, baina oso ondo egon da esperientzia. Eta zuri, Mikel? Ere oso ondo pasatu dut, ez dut inoiz egin, baina oso ondo pasatu dut. Eta oso ondo pasatu dugu, asko aprobetxatu dugu goiza, egon gara tailer batzuetan, gero hitzaldietan, orain goaz jolastera, egunean behin jolasan. Bueno, Asko Fundazioari iritsi zitzaionean aukera sare topaketa Bizkaian antolatzea, oso argi ikusi genuen horrelako zerbaitetan murgildu behar ginela. Batetik gure jomugan gazteak daudelako, hau da, inor ingurune digitalean moldatzen bada eta etorkizunean moldatuko bada, gaur egun gazteak direnak dira. Eta oso garrantzitsua da haiengan kultura hori ezagutzea eta jarrera kritiko bat sustatzea. Eta zorionez, sarek hori eskaintzen du. Hau da, euskarazko ingurune digitalari hurbiltzea ikuspegi kritiko batetatik. Hori da guk sustatu behar duguna, ez? Ingurune digitalean euskaraz dagoena zabaltzea da guk dugun helburuetariko bat, eta hori gaztengan azpimarra jarriz egiten badugu, guretzat ezinbesteko apustua da. Baten bat ezagutzen dute jada, ematen dugu ikastetxean hori irudi edizioa, audio edizioa, bideo edizioa, baina beste gauza asko ez, eta egiaz da planteatu genienean zeme tailer zeuden nahiko gustatu zitzaien, eta lista batzuk bete ziren oso azkar. Kaixo Lidia, zelan zaude pasatzen zare jardunaldian? Oso ondo, ze inoiz ez dute egin hau eta oso interesgarria da. Eta ondo gaude pasatzen, bai. Posten naiz. Ez dakit benetan kalean sentitzen da euskara eta teknologia eta zera mundu digitala lotuta dauden. Orduan hori da transmititu nahi duguna eta horretarako praktikara ekarri nahi dugu hori, ezta? Horregatik gonbidatu ditugu ikasle hauek ikusteko benetan tailerrekin edo hitzaldiekin edo benetan hurbiltasun hori lortu nahi dela. Hori espero dute gaur eramatea eta gero euskara gehiago erabiltzea arlo edo mundu digitalean. Zer moduz pasatzen ari zara? Oso ondo, bai. Zer sentsazioak daukazu? Oso divertigarria izan da gau egin duguna, gauza asko ikasi ditugu eta gomendatzen dut beste hori. Sare jardunaldiak oso garrantzitsua dira. Garrantzitsua bakarrik ez, oso garrantzitsuak. Ikusiko dute, badaudela esparru asko bizitzan, ikasgelatik kanpo euskaraz egiteko eta euskaraz oso ondo aritzeko eta gustora sentitzeko. Horregatik uste dute benetan jardunaldi hauek urtero eta urtean birritan edo hirutan egin beharko genituzkeela. Orduan, gaur aipagarriena da teknologia eta euskera. Uste duzue garrantzitsua dela bi hauek elkartzea? Eta beroa. Bueno, beroa bai egiten du, baina hauek elkartzea garrantzitsua da. Bai, azkenean gure bigarren hizkuntza da, baina asko maite dugu euskara eta teknologiak ere oso importanteak dira gaur egun. Eskerrik asko eta agur.